Euskalduna izatea da, azken batean mundua ikusteko modu bat, gurea. Ona txarra, baina gurea. Esan dugu, ideologia... Oera horretan sortzen dira ikastolak, eta epika horren barruan ulertu behar da. Eta bi gertatzen nagusien nire ustez gertatzen dira hirurogeiko hamarkadan. Bata da, eta gertuko da, bailarako fenomenoa daukazue, kooperatiben sorrera. Kooperatiben sorrera. Eta ikastolen sorrera Euskal Herrian segurazko izango dira propio sortu ditugun tresnarik potenteenak. Bakoitza bere neurrian, eta bere zereginean. Ez gara berdinak, baina sustrai enbor berdina dezkogu.